Azokan tristezia saldua izango banu, artoa edo sorgoa saltzen diren moduan, munduko pertsonarik aberatsena izango nintzateke, bizitza honetan tristeziarik handiena bizi eta ikusi dudalako. Postasuna da, indiarrek bere izakeran duten ezaugarririk deigarriena. Beraien aurpegiek, begiradek, keinuek, moduek, postasuna erakusten dute. Ia ezer ez daukaten arren, beti daude pozik. Indiarren izakera ulertzeko, beraien tradizio filosofikoan bizitzari buruz dituzten 3 kontzeptu ulertu behar dira. Sat edo egia esan nahi duena, txit edo kontzientzia eta ananda edo postasuna. Beraientzat egia sentitzen den zerbait da, eta horregatik ezin da egia bakar batez hitz egin, egiez baino. Eta kontzientzia ezinbesteko balorea da. Dena sortzen da kontzientziatik, unibertsoa bera ere. Unibertsoa kontzientzia da. Kontzeptu bi hauekaz bizitzeak dakarren zailtasuna anandaren bidez desagertzen da, postasunagaz. Postasuna bizi dute, zoriontsuak izateko bizi dira. Bizitza eta izaera gozamenean dituzte sustreituak. Bizitza gozatzea da, postasuna da, ananda da. Irrifarreak beti argitzen die aurpegia, txiroenen kasuan ere. Denboraren ikuspegia ere berezia dute. Beraientzat denbora etorritator, ez doa. Denbora infinitua da, beraz, neurtezina da. Emakumea da Indiako gizatalderik baztertuena. Umetan gurasoen menpe dago, eta ezkondu ondoren senarraren gurasoen menpe, amaginarrebaren agindupean bereziki. Honek sarritan jarrera despotikoa hartuko du, berak aurretiaz jasan behar izan duena errepikatuz. Emakumeak ez dauka eskubiderik, bete behar guztien ardura baizik, ez doa eskolara, eta joaten denean oso arin uzten du. Egun osoan lanean, etxean, soroan, nebarreba gazteagoak zaintzen eta ura garraiatzen. Neska baten jaiotza zoritxarrekoa da familiarentzat. Ezkondu nahi badute, ezkonsari oso handia ordaindu beharko du familiak. Neurriz kanpoko ezkonsariagatik sama astuna da, eta esklaboa bezala tratatua izaten da. Emakumearen dotorezia eta emetasuna dira aldiz, Indiako oinarri eta indarra. Gorpuzkera zuzenekoa, mehea, liraina, luma bat airean dantzatzen ari denean bezalakoa da. Emakumeak bere itxura zaintzen du, edozein eginkizunetarako prestatu eta apaintzen da. Deigarria da India munduko tokirik zikinenetarikoa izanik. Delhi eta Mumbai munduko 25 hiri zikinenetarikoen artean daude.
Indiako gizarteak garbitasuna eta higienearen ikuspegi oso jasoa eta berezia dauka. Goizero, urez garbituz, beraien gorputzak gardentzen dituzte, baina aldi berean etxeko atarietan zaborra gehitzen doakie. Zikintasunaren kontzeptua desberdina da gurearekin konparatuz. Beraiena kaste nozioan errotuta dago. Honen arabera, gorputzak isurtzen duen guztia, izerdia, iraizkinak, hilekoaren odola, kutsatzailea da, baita norberekiko ere. Hori delata, kanporatua izan behar du. Modu berean, gorputz higienearen eta etxeko higienearen arteko lotura oso estua dute. Jaten dutenaren garbitasuna zaintzen dute, eta sukaldea beti izaten dute txukunduta. Zorua ondo garbitua eta ontziak bakoitza bere tokian ordenaturik. Zikintasun eta higiene nozioen ezberdintasuna kulturala dela ondorioztatu dezakegu, eta guk, mendebaldarrok dugun kontzeptuak ez duela balio beste herri batzuena neurtzeko. Kazetaritzako topikoa den India munduan dagoen demokraziarik jendetsuena dela dioenak egia borobila dio. Britainiarren gandik jasotako sistema politikoa izanik, 400 milioi pertsonek osatzen duten erdi mailako klasea dauka. 10 bider Espainiako biztanleria edo Estatu Batuetako biztanleria osoa baino handiagoa. Urteko 8% hazkunde ekonomikoa garatzen du, eta talde nuklearreko kide izan da, behar bada, 21. mendean, Txina eta Estatu Batuekin batera, munduko indartsuenen hirukiaren erdian kokatzeko hobekien prestatuta dagoen herrialdea izan daiteke. Indiak duen aberastasun intelektual eta teknologikoak, enpresari multzo lehiakorra izatea posibilitatzen du. Silicon Valleyren kokatuta dauden 4 enpresetatik bat, Estatu Batuetan bizi ez diren indiarrena da. Arraroa, baina eztabaida ezina da Indiaren gorakada. Gakoa, Britainiaren demokrazia liberalaren ondarea eta kasten sistemaren berezitasunen konbinaketan dago. Beste garai batzuetan oztopo ziren dinastia politiko hereditarioak eta espiritualtasun sakonak. Gaur egun, ezoiko herri eredu bihurtzen dute. Txina erbiari irabaziko dion dortokada. Gaur egungo Indiako gizarteak jainkoen zamari aurre egiten dio. India, kastetan banandutako gizartea da. Antzinatik indarrean dagoen sistema honek, pertsonak zehatz-mehatz banatuta eta itxita duden taldeetan biltzen ditu. Kasta batekoa edo bestekoa izatea, jaiotzak baldintzatzen du. Belaunaldiz belaunaldi oinordezten da. Eta aldaezina da, bizitzan zehar ezin da kasta batetik bestera aldatu. Sistema honen jatorria ez dago argi. Batzuentzat erlijiotik dator, beste batzuentzat Indian izan diren migrazio ugarien ondorioan kokatzen dute, eta beste batzuk arrazoi biologizistetan oinarrituz gizatalde batzuek bestekiko duten nagusitasun naturala aipatzen dutenak ere badira. ...2011ko martxoko erroldaren arabera, Indiako biztanleria 1.200 milioi pertsonatakoa da. Hauetatik 200 milioik gutxi gorabera ez dute oinarrizko eskubiderik. Dalitak dira. Goragoko kastetako jendeak ikutzea debekatuta dute. Kutsatuak izan ez daitezen, eta horregatik ukiezinak deitzen dituzte. Beraiek nahiago dute zapalduak deitzea, jaiotzatik loiak
likitsak kontsideratzen dira, edozein kargutarako ezegokiak, ekonomia, gizarte, kultura edo beste edozein alorretan bereizkeria besterik ez dute jasaten. Mila 1950ko Indiako konstituzioak ukiezintasuna eta kasta arrazoiengatik sortutako diskriminazioak debekatzen ditu, baina dalitak txiroenak dira, andragizon likitsak, aldi baterako nola alako lanei esker bizirauten dutenak, soldata ziztrinekin, inork egin nahi ez dituen inoren lur eta tailerren lanetan. Amabos milioi inguru, erdi esklabutzan bizi diren neskamutil eta aurrak dira. Ezin dute oinarrizko heziketa ere burutu, sarritan irakasleek eurek lotsarazten baitituzte. Indiako aurlan gehiena dalitumeek jasaten dute. Usadioz, zikinak eta B mailakoak oso gaizki ordainduak diren lanbideak dituzte. Odolarekin, gorotzarekin edo gorputzaren beste ustelkeriekin kontaktu fisikoa suposatzen duten lanekin. Gorpu errausteak, komunen eta hobi septikoen garbiketa, larrulanak. Naiz eta mundu guztian Gandhi izan indiarren eredua, dalitena Bhimrao Ramji Ambedkar da. Bhimrao izan zen Indian, Erresuma Batuan eta Estatu Batuetan ikasketa unibertsitarioak arrakastaz burutu zituen lehenetariko dalita. 1920an azaldu zen ezenategi politikora, eta pertsonaia oso garrantzitsua bilakatu zen bere elkartearentzako. Hinduen eta musulmanen kasten sistema kritikatuz gain, dalit eta beste barruti erlijiosoentzat, hautesleri ezberdinduak eta erreserbak sortzea proposatu zuen. Proposamen honek ez zuen Gandhiren oneritzirik jaso. Kasten diskriminazioa dela eta Gandhiren jarrera korapilatsua izan zen. Berak, dalitak, arijan edo jainkoaren herritzat hartzen zituen. Denak berdinak, hau da, desberdintasun jerarkikorik gabe, lanak bereizteko modu horizontal bat bezala ulertzen zuen kasten sistema. Ez zuen onartu kasten barneko diskriminazio eta bereizkeriarik. Sistemarekiko zuen desadostasunagatik honako hau esan zuen. Berdin dio zein izenekin deitzen dugun. Jainkoa berdina da eta ez dago beste jainkorik. Eta denok sortzaile beraren seme-alabak bagara, ezin da gure artean kastarik izan. Ez jakintasuna edo politikakeria, edo nolaz ere aipatzen zuen berdintasun estatusa teorikoa baino ez zen. Softwarearen eta zerbitzu informatikoen garapenaren ondorioz, jaiotako Bangalore hiritik hegoalderantz 40 kilometro eskasetara, astiro metropoliaren hiri inguruko ingurabidera urreratzen doan anekal baserri giroko herria dago. Naiz eta 2001ko erroldak 33.000 bizilagun dituela adierazi, gure anekaleko lankidek 200.000tik gora direla dioskue. Erdiak, gutxienez, anekal taluk deituriko hirigune jendetsuan bizi dira. Besterdiak, landagunea osatzen duten ehun herrisketa edo bilasetan bizi dira.
Zati handi batean, Karnataka estatuko Dalit biztanleria Anekalen bizi da. Anekaleko bizilagunen 40% Dalit edo tribala da. Anekaleko herriska guztiak txiroak dira, oso txiroak. Anekal taluk herrigunea inguratzen dituztenak jendetsuak eta ondo komunikatuta daude errepidez. Urrutiago daudenak, mendietan ezkutatzen direnak, txikiagoak dira. Eta beraietara heltzeko bideak nekezak eta arriskutsuak dira. Ez dute argindarrik eta euri sasoietako inkomunikazioak ugaldu egiten ditu arazoak. Esaterako, beherantzkoa duen nume bat hurbilen dagoen mediku etxera heldu aurretik hil daiteke. Anekaleko lurrak emankorrak dira. Landuak izateko egokiak, ez zurik ez basorik ez da falta. Baina lursail handien jabeak, hiriaren urreratzea iragartzen duten jabe berriei saltzen ari zezkie bere lurrak. Bangaloreko aldiriak, auzo pobreak, Anekaleko herriska landatarren usainean dabiltza, eta honela, Daliten aukera sorta txikia murrizten doa etenik gabe. Anekaleko Dalit herrisketan ez da inoiz komunitate bat izatearen sentimendurik izan. Mendeetan barrena, beraien gizabanako eskubideen kontzientziarik ez izateak izan du errua. Kasta sistemak eragiten dien aukera ezak, antolaketa eta gestiokidetasunaren gabeziek, Dalit askoren buru eta bihotzak estandarazi ditu. Familia desegituratuak, alkohol zaretasuna eta abusuak, zorrak, osasun gaiztasuna eta etxipena. Neskamutilek, eskolaratzerik ez dutenez, egunero jasaten dute lan zapalkuntza, eta emakumea beti katearen azken mailan, injustizia guztien batuketa pairatzen duena. Herriska hauetan, baita txiroenetan ere, kasta guztietakoak bizi daitezke. Anekaleko Daliten gehiengoa hindua da. Islamiarrak eta kristauak ere badaude. Naiz eta erlijioak zerikusia izan Daliten bizitzako egoera eta momentu guztietan, erlijio batekoa zinbestekoa izateak ez doka garrantzirik. Dalita, beti da Dalita. Harritzekoa da nola kasta gorenekoa den Brahman batek, naiz eta herriskako miseria gorria bera jasan, Dalitak zapaltzen dituen bere kastari dagozkion privilegioei eusten dien. ಬಂಗಾರ ಕನಸಿನ ಹೂ ಮಡಿಲು ನಿಮ್ಮ ಸ್ವರ್ಗದ ಈ ಬಾಳು ಕನಸು ಮನಸ್ಸು ಒಂದಾಗಿ ಸೇರಲು ಬದುಕುಗಿಯಲಿ ಕಣ್ಣೀರಿ. Zirua, Anekaleko gizatalde txiroenen garapen osoaren alde lan egiten duen erakunde sozial bata. Ikastetxe eta unibertsitateen bitartez egindako lanagatik oso ondo ikusiak diren Karnatakako jesuitek sortu zuen Zirua. Orain 37 urte sortua, Zirua, hau da Center for Integral Rural Welfare, bere zuzendaria den Anil de Melo jesuitak lideratzen du. Anekaleko herriska eta aldirietan jositako Dalit komunitate sare bati esker eta laguntzaile talde oso arduratsu bati esker, oinarri finkoak ditu gaur egungo Ziruak. Gauzatutako edo abian dauden hezkuntza, enplegu, osasun edo bestelako egitasmoak aurretik arretaz egindako kontzientziazio lan baten emaitzak dira. Dalit gizon emakumeak dagozkien eskubide utzi ezinez jabetaraztea ez da batere lan erraza izan. Komunitate, talde eta gizatalde bat direla erakustaraztea ere, ez da nolanahiko eginkizuna suertatu. Kidetza sentimendu hori indarrean dagoen kasten sistemak errotik aterata baitzeukan. Ekimenak emaitzak ematen hasi da. Dagoeneko badira Anekalen 50 herriska baino gehiago, maila batean edo bestean egitasmo orokorrak burutzeko batera lan egiten duten elkarte edo gizataldeak eratu dituztenak. Emakumeekin oinarritutako elkarteak, funtsezkoa den eta lehentasun osoa duen helburuarekin, itxaropena berreskuratzea, eta lortzen ari dira.
Zirguaren gizarte ekintza hezkuntzatik ateratzen da. Hezkuntza da Daliten gizarteratzea lortzeko Karnatakako jesuitek egin duten apostu estrategiko nagusia. Indiako gizartean indarrean dagoen kasteen sistema baztertzaile eta deshumanizatutik abiatuz, zirguaren asmoa Dalit gazteak ikaskuntza bide guztia burutzea da, ikasketa unibertsitarioak barne. Helburu bikoitza du zirguarenak, garapen pertsonal eta profesionala lortzeko behar den heziketa izatea, eta bide batez, Dalitek gizartearen errekonozimendua lortzea. Hezkuntza da egoera tamalgarri eta injustu hau alda dezakeen bakarra, eta Dalit gaztei etorkizun egokia eskainiko diona. Irakasbide hau gaur arte ia ezinezkoa izan da. Indiako batxilergoa bukatzen duten unibertsitatea aurreko ikasturte biak, college deituak, ezin dira ikastetxe publikoetan kurtsatu. Dalitentzat ateak itxita dauzkaten ikastetxe pribatuetan ematen dira soilik. Taldekaren laguntzarekin, zirguak 2010ean unibertsitate aurreko ikasturte biak ematen diren St. Joseph's Pre-University College eraiki du. Erlijio edo kasta arrazoiengatik inolako bazterketarik gabe, hezkuntza egitasmo honek batxilergoko ateak eta ondorioz unibertsitatekoak zabaltzen dizkie Dalitei estreineko zanekalen. Baina zirguaren heziketa lana aspalditik gauzatzen da Balaioti hosteletan, jesuitek kudeatzen dituzten egoitzetan. Hauetan, Dalitarrume eta gazteak hartu eta babesten dituzte. Balaioti hitzak argi txikiak esan nahi du, herriko kanara hizkuntzan. Dalit komunitateentzako neskamutil horiek suposatzen dutena azaltzeko asmoz. Gaur egun, 3 dira zirguak kudeatu eta mantentzen dituen egoitzak. Lehen biak, bata mutilentzako eta bestea neskentzako, Anekaleko hirigunean daude. Berauetan, 12 eta 18 urte bitarteko ikasle hinduak, kristauak eta musulmanak bizi dira elkarrekin. 3. bat, Gauren Ajali inguruko herriska batean dago. Bertan, 7 eta 12 urte bitarteko umeekin egiten den lehenengo saikuntza da. Hemengo umeak bihar egun beste bietariko batera joateko asmotan. Balaioti egoitzetako neskamutilak bertan bizi dira. Gehienak zirguen sareko komunitateetako herrisketatik datoz, eta irizpide berdinak erabiliz, beraien lehentasun eta beharrizanen arabera aukeratzen dira. Ikastorduetan denak joaten dira dagozkien eskola edo ikastetxe publikora. Egoitzetan beste ikasgai batzuk ere lantzen dituzte. Dantza, musika, hizkuntzak, kanara, india, ingelesa. Kirola egiten dute. Beraien arropa garbitu eta egoitzeko mantentze zeregin guztietan parte hartzen dute. Hau guztia egiten duten bitartean, solidaritatea, errespetua eta erantzukizuna bezalako gai garrantzitsuak bereganatzen dituzte. Oso bizipen gogorrak izan dituzten neskamutilak dira, askota asko bortitzak. Egoitzetan aldiz pozik bizi dira, disiplinaturik eta arduraz. Bizitzak ematen dien aukera aprobetxatu egin behar dutela jakingo balute bezala, eta ez dute aukera hau galdu nahi.
Gauren ajali da gaur-gaurkoz taldekak sortzen lagundu duen egoitza, eta denboran zehar mantendu eta garatu nahi duguna. Gaur egun, kalean garbitu eta dutxatu behar izaten dira, txandaka, horretarako leku eta instalazio egokirik ez dutelako. 20 umerentzat baino ez dago lekurik. Horregatik, Anekaleko nesken egoitzaren ondora eramatea proposatu da. Bertan, ezinbestekoa den edateko ur putzu bat eraikitzea gehituko zaio, eta bakoitzak bere koltsoi eta mantak izango dituzte. Gaur egun, danak batera alfombra baten gainean lo egiten baitute. Ondorioz, beraien osasunean eta bizitza kalitatean hobetzen lagunduko zaie. Ziruen proiektuaren bidez, parte hartzen duten herrisketako umeak 40 dira. Bilas bakoitzetik gehienez zume 2 eta beti ere behar izan gehien dituztenen artean aukeratzen dira. Guraso bien umezurtzak edo bereziki kaltetutako familietatik datozen umeak izaten dira. Gure konpromisoa ume hauen ikasbide guztian laguntzea da. Hau da, egoitza honetatik hasi, nagusienean segitu eta unibertsitaterainokoan amaitu. Taldeka lagundu zen aburuz, Balaiotie egoitzetan egiten ari den lana oso positiboa da. Etorkizunean dalitarrume eta gazte kopuru handiagoa hartuko dituzten egoitza gehiago sortzea eta mantentzea izango litzateke gure helburua. Bestela, adinagatik ez dagozkien lanetan galduko lukete bere haurtzaroa. Egoitzetan bizi diren umeak, aldi ezberdinetan bueltatzen dira beraien auzo eta herrisketara. Duten familia eta beste egoera batzuk kontutan hartuz, asteburuetan edo oporraldietako hilabeteetan. Eta aurkitzen duten errealitatea, tamalez, egoitzeko egunerokotasunarekin konparatuz oso ezberdina da. Zirwek, eguneroko lanetan errealitateari egokitzeko hainbat ekimen berritan murgildu behar du. Komunitateek autogestiorako gaitasun eta indarra erakusten duten neurrian, beste hainbat egitasmo hasten dira garatzen. Osasuna eta elikadura hobetzeko programak, gaixotasunen prebentzioa, etxegintza, kanalizazioak eta komunak, denen arteko abere erosketa eta kudeaketa eta abar. Ekimen hauek guztiak funtsezko 2 euskarritan egituratu dituzte, Balguadien sarean eta emakumeen taldeetan. Balguadia, komunitateko koordinatzailea, animatzailea da, eta herriska bakoitzeko bat dago, familien prestakuntzan parte hartzen du, gaixotasunak eragozteko behar dituzten ohiturak erakusten die, umeen ongizatea arduratzen da, eta familiengan konfidantza sortzen du. Antolaketa eta kooperazioa suspertzeko oinarriak sortzen ditu. Emakumeen taldeak self-help groups deitzen dira, eta komunitatearen beste zutabea dira. Etengabe izaten dituzten batzarretan, ekimen berri guztiak landu eta bideratzen dituzte. Besteak beste, jantzigintza tailerrak. Bertan, trebakuntza izateaz gain, askok eta askok hitzartutako ehungintza enpresetan lanerako irtenbidea aurkitzen dute. Abeltzain edo eskulan negozio txikiak, etxegintza edo etxebizitzen birgaikuntza. Autolaguntza taldeauen bitartez, diru kontu birakariak dei diezaiok egun kreditu eta aurrezki sistema sortu da, eta eraginkortasun handiz funtzionatzen du. Herrisketako emakumeek kudeatzen dituzte diru kontu hauek, eta adostutako ekimenak diruz laguntzeko eta izandako irabazi apurrak zeintziaz gain, galduta duten estimua berreskuratzen laguntzen die,
eta bateginik beraien bizimodua hobetzea lortzen dute. Gainera, emakumeek autolaguntza taldeotan babesgunea topatu ez ezik, alkoholismo eta arduragabetasunean bizi diren gizonengandik jasaten duten bortizkeria zahazten eta aurrera egiten ere lagundu die. Taldeka lagunduzetik, Dalit komunitateen beste beharrizan batzuei erantzuteko, zirguarekin lanean jarraitu nahi dugu. Beste maila batekoak izan daitezken ekimenak bultzatuz. Besteak beste, Dalitei oraindik debekatuak zaizkien lanak egiteko lanbide heziketako ikasketak antolatu. Etxe bizitzetako osasun eskasia arintzeko moduak irakatsi. Edota emakumearen garrantzia indartu ditzaketen ekimenak bideratuz. Indian ohikoa da kasta baju bateko gizaki batek irainak eta leidoak jasatea. Sentibera izaki barne-barnetik eragin zidan. Minak eta tristurak olerkari bilakatu ninduten. Mondakudu Txinawasmi. Europar Parlamentuko 2006ko abenduaren 18ko ebazpenean, Indiako gobernuari eskatzen zaio Indiako Daliten giza eskubideak direlata kasta baten kide izateagatik sortzen den diskriminazioarekin bukatzeko, eta Nazio Batuen Erakundearen giza eskubidez jarduten duten organoekin estuago lan egiteko. Era berean, Indiako gobernuari hurrengo hauek eskatzen zaizkio. Dalitak torturatuak izateko arriskuak gutxitzeko neurri preventiboak, tortura zigortzeko neurri juridikoak, eta torturak burutzen dituzten poliziak auziperatzeko neurri zigortzaileak. Center for Integral Rural Welfare, Zirguari esker, Taldekari esker, eta beste hainbat talde eta pertsonari esker, anekaleko Dalitek mendeetan ukatu zaien eta dagokien hitza hartzea erabaki dute. Samina, haserrea, errepresioa, matxinada, salaketa, baina umore ona, poesia eta itxaropena ere bai. Taldeka lagundu zen Dalitekin gaude. Beraien izaera babestuko duen kontrakultura baten bilaketan eta ulermen eta adiskidetasunean oinarritutako kultura berri baten barnean Daliten historia berridazteko borrokan laguntzen diegu. Errespeturantz, berdintasunerantz, harmoniarantz, justiziarantz joko duen bide barri bat eraikitzeko gaude Taldekan lanean. Taldeka lagundu zentzat haur dalitoriek balaioti hitzak esan nahi duen argi txikiak dira. Oraindik bat ere esfortzurik gabe kolore guztiak islatzen diren argi txikiak. Zeinetan ia ezer ez da inoiz zuri edo beltz. Eta dalitar neska eta mutilak egunero kantuen, jolasen, dantzen, irrifarreen, baita ikasketen jai baten inguruan biltzen direla pentsatzea gustatzen zaigu.